Hauxe degula eskaileran azken koska, nahi ordurako ez da iritsi, martxoan 25. Final handiko egun polita zuekin nahi gendun ospa, entrenamendu gutxikin baina sasoi betean gatozta. Ia 40 partaiderekin egiten dute bazkaria, nere galdera orko guztia, bertsolariak aldia, behin ez darria, beroturikan poteot kantaldia, horren ondotik uler daiteke olako eguraldia. Ai, surfinkaos, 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 gugera azkarrenak buruz eta haoz. Ai, surfinkaos, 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 gugera azkarrenak buruz eta haoz. Gure taldean osatzen dugu hirukote berezia, Gaztelekuko oltzantoki bat degu ondo merezia. Ea gaurkoan botatzen degun ikararen arrezia, zuen aurrean erakusteko daukaguna bilezia. Jakin nahi nuan zein doan saio presentatzera, esan zidaten aurkezlatzun zeinatzun berria baizera. Antzerkilari trebea gata, hoben ere arabera, gaurko jaidenak landu baditu bere berduren antzera. Ai, surfinkaos, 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 gugera handienak gorputz ez da haoz. Ai, surfinkaos, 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 gugera handienak gorputz ez da haoz. Irun eskatzen taldea ere hementxe dugu alboan, hauek ez reuma eta ez simur planta polito paroan, baina marmarka eta protestan entzun ditut luzaroan, atxo izaera hartua dute bere nerabezaroan. Beste taldea etorri zaigu lesakar batzuen ordez, Gipuzkoako herri artean dabiltza martxa bizkorrez. Aste betean 10 saiota ondo behar derrigorrez, favoritoak dira akizu azkarate eta torrez. Ai, surfinkaos, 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 gugabiltza finenak belarriz da haoz. Ai, surfinkaos, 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 gugabiltza finenak belarriz da haoz. Gure izenan jatorriare beharko dugu esplicar, ez da misteriorik ez dauka bate, gorkak bota zuen tita. Hirurok ere ez daukagunez txurferrubioen pinta, tabla gainean baina hobeto tabladuan eserita. Taurretxuko giroak ere merezi du aipamenik,
ospatu dugu hemen kontzertu festa eta urte hurrenik. Baino eitzako periferiatik gabiltza ezin irterik. Egia esan ez nuen espero Ainonaen gozerik. Ai, zurpikaos, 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 gu gerala majoenak dena daude ados. Ai, zurpikaos, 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 majoenak gerala dena daude ados. Beraz gu gera indartsuenak tamainaz eta ez tarriz. Beraz gu gera zentzudunenak sudurrez eta belarriz. Baina sarrera ez daigun egin langa altu egi jarriz. Gure talentu guztia soilik martxoa ekarriz. Baina sarrera ez daigun egin langa altu egi jarriz. Urtean zehar jendeak segi dezan bertsoen erari. Hemendik ikus daiteke dena horren aljido, kantatzen aldu baikada gaztelekun berri do. Naizai epozik gabiltza naiz izan egiteko asako, alakoa izaten baita martxoa guretzako. Hoi baita daukagun bizitza, ala da bertsolaritza, 15 urte luze hauetan indartsu gabiltza. Maialen bedotazka, baietz izan arrakasta, holtzan dauden besteak nahiko justo dijoazta. Nahiko justo dijoazta. Nere aizpazarra intzen, ta heldu eltzain garaian, lehen amaia intzen ta, orain berriz ama ia. Bineska gazte rebelde, ta egiten didate grazi, nei alasaten zidaten, zarren gandik ikasi. Hoi baita daukagun bizitza, ala da bertsolaritza, 15 urte luze hauetan indartsu gabiltza. Maialen betotazka, baietz izan arrakasta, holtzan dauden besteak nahiko justo dijoazta. Nahiko justo dijoazta. Albo baten eserita, hor dago Mister Pirriña, botako ditun errimak, legalak dira jakina. Aitor Urbieta eta bere lagun Federico, egurra jaso ondoren ez dira gehiago etorriko. Hoi baita daukagun bizitza, ala da bertsolaritza, 15 urte luze hauetan indartsu gabiltza. Maialen betotazka, baietz izan arrakasta, holtzan dauden besteak nahiko justo dijoazta. Nahiko justo dijoazta. 15 urtetan ere azkarroa denbora, baina mantendu badera, arrazoi bat egongo da. Martxoak bertsoa hitza, du ondoan ala
dugu, gure publiko digabe. Hoi, baita daukagun bizitzan, ala da bertsolaritzan, 15 urte luze hauetan, indartsu gabiltzan, mailaren betota azkan, bai ez izan arrakastan, prestatu zaitezen zure benga, astera goazan, benga, astera goazan, prestatu zaitezen zure benga, astera goazan. Batean tropela, sei direla, utzi lurrean zerbezak, baretaren kontra denak, tagu beraiekin bat interrogatzen hasteko. Aitor Urbieta. Itu dokumentazio, ontzara jartzen du baina, hori ez da logikoa. Itu dokumentazio, eitzak emango dizu, asilo politikoa. Gorka Santesteban. Itu dokumentazio, putzinta positibo, gorka hartzazu kontuan. Itu dokumentazio, gehiegi eran dezu, Aramako ostatuan. Zeder. Itu dokumentazio, Lorca fusilau gendun, zukin ez gera hasiko. Itu dokumentazio, alare Federico, atxilotuta betiko. Ordu laurden luzean, porroak eta porrak, denoi kartzela zigorrak. Kontuz guk dugu boterea, zueri isiltzeko sortuz mozal legea. Ezkutu niniaren, harapatza ikustegu, ez ezue belalde egingo, gure artean ederki, zeratelako egongo. Gorka, karate. Itu dokumentazio, eskera kamera, ekarri dezula. Itu dokumentazio, jakin bideo vigilantzian, kontratauko zaitugula. Beñat Torres. Itu dokumentazio, nola Gasteizen beti, guardian egoten geran. Itu dokumentazio, harrapauko zaitugu, datorren ikasle greban. Itu dokumentazio, Maialenak izu. Itu dokumentazio, presoei buruz asko, aritzen zera kantuan. Itu dokumentazio, zutaz kantauko dute, barrun zauden momentuan. Bertxozal elkarteko operazioa, zueko atxilotzea gure misioa, erabaki ezkero intsumisioa, egingo dizuegu mikrojuizioa, natural sentitzen du kantatzen dudana, ta natural kantatu sentitzen dudana. Sarekada izan da horixe da dana, zuei bi esku burdin muxu handi bana. 15 urteotan zenbat delinkuente, atxun fitxatu dugu guretzat teniente, naizta operazioa nahi genuen bete, publikoan konplize gehiegi zaudete. Natural sentitzen dut kantatzen dudana, ta natural kantatu sentitzen dudana. Sarekada izan da horixe da dana, zuei bi esku burdin muxu handi bana. Piri pim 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 pim.